Kaixo guztioi. Gaur Richard Retiren beste amaiera artistikoa ikusiko dugu. Beti bezala, gomendatzen dizuet bideo gelditzea eta ariketa bezala hartzea. Naiz eta hau zaila izan daiteke. Bideo honekin azpimarratu egin nahi dut oso garrantzitsua dela aldara guztiak bilatzea. Eta ez gelditu guri, zentzudunak iruditzen zaizkigunekin. Amaiera artistiko hau ikusi nuenean pentsatu nuen lehendabiziko gauza soluzioak erregeitoa izan behar zuela. Eta hasi nintzen pentsatzen hurrengo aldaeran. A6, errege C8, peoira hurbilduz. A7, alfila D5, koroazioa saihestuz. A8 berdin dama, berdin. Alfila A8, errege A7, orain errege alde batean dago tempo bat irabaziz. Alfila D5, B6, zaldia D2 adibidez, B7, alfila B7. Eta orain, magikoki erregea C7 egongo balitz, erregeitoa izango zen. Argi eta garbi dago aldaera hau ezin duela inoiz funtzionatu. B peoia aurreratzen denean beti xake izango delako. Eta ondorioz, peoia B7 iristen denean, errege beltzak ezin du inoiz C7 egon. Hurrengo saiakera erregea B7 izan zen. Eta laster ikusi nuen hau izan behar zuela soluzioa. Peoia ezin delako jan. Alfila B5 mugimenduari A6 jarraitzen diolako. Eta alfil C6 eta gero errege B8. Errege beltza oztopatzen. Eta orain zaldia mugitzen baldin bada, zaldia A3, A7. Zaldia zelau berandu iristen da. A8 berdin dama, alfila A8, errege A8. Eta hau berdinketa da. Aldaera hau ikusita pentsatu nuen zaldia beti oso urrun egongo dela. Eta ordenagailuarekin begiratu nuen soluzioa. Eta nirekin ados zegoen. Ikusi dugun aldaera da, ematen duen bakarra. Baina liburuan agertzen den soluzioa ikusi nuenean hau bete hortz gelditu nintzen. Eta oso naturala den alfila B5 ordez, zaldia E3 jokatzen bada, zaldiak denbora nahiko du A8 erasotzeko. A6, zaldia D5, A7, zaldia C7, eta A8 erasota dago. Eta hemen hasten da magia. A8 berdin dama, berdin. Alfila D5, erregea A7, zaldia A8. Zaldiarekin jan egin behar da, alfilarekin jaten bada, alfila A8, B6 eta gero, edo zaldia edo alfila jango duzuriak. B6, errege C8, B7 ekiditeko, B7 xake igual, eta alfila B7, eta hau erregeitoa da. Nik hasiera bilatzen ari nintzen erregeitoa, baina B6 laukia erregeak eraso ordez, A8ko zaldiak erasotzen du. Espero dut zuei ere amaiera artistiko hau gustatu izana. Mila esker arretagatik eta hurren arte.